Omenaldi berezia egingo diote larunbat honetan Lazkao Txikiri bere heriotzaren 25. urteurrenean. Aste honetan bertan azaldu dituzte, Abalin baserrian egingo den saioaren nondik norakoak. Eta hortaz gain, Lazkao Txikikeriak izeneko liburuska bat ere aurkeztu berri dute. San Benito ikastolan, iaz lehen hezkuntzako 4. mailan izan ziren ikasleak dira argitalpenaren egileak. Eta marrazkiak Ainara Azpiazu ilustratzailearen ardura izan dira. Ideia jartzen eta arbelen lehenengo eta gero ordenagailu bidez paper baten jarri zon gure anderenok eta gero Ainarak marraztu gintzitu. Oain zer dakizu Lazkao Txikiri buruz? Bertsolari ezala, baju ezala eta jatorra. Jatorra dela. Eta txiste onak kontatzen zitula. Oso jatorra ezala eta baju ezala. Gelako guztion artean, taldean, ideiak botatzen hasi ginen. Batak bat, besteak bestea, ipuina osatu arte. Gero guk idatzitako liburua marrazkilari bati bidali genion, Ainara Azpiazu adurizi. Ainara egun batean udaliburutegira bizitan etorri zitzaigun eta paper handietan marrazkiak egin zituen, ipuina ilustratu zuen. Berak egin zituen marrazkia, baina guk esan genion nolakoa nahi genituen. Adibidez, guk idatzitako ipuinean ezen txakurrik azaltzen, baina galdetu zigun ea txakurtxo bat atzeatzea nahi genuen, eta baiet esan genion. Gero, Ainarak bere etxeko ordenagailuan egin zituen, marrazkiak txukun eta inprimagailuan dotore inprimitu. Orain esan dezakegu idazleak garela, oso pozik gaude. Lazkao Txikikeriak, idazleak, San Benito ikastola, LH Laudeko ikaslegia eta ilustratzailea Ainara Azpiazu aduriz. Legaire, Beñat, Pablo, Unax, Naroa, Manes, Axe, Lager, Intza, Keila, Adrián, Nagitz, Joanes, Jaime, Sara, Unai, Victoria, Maide, Roger, Ekain, Danel eta ni. Gela bakoitzek taldeko ipuin bat idazteko, ipuin labur bat 4-6 esalditan biltzen dana. Gela bakoitzek bere aintzon eta ipuiek izenburuk die bat zokoan, Marruekosko merkatu hoien ingurukoa, beste bat zombiak Lazkaon, bestea erratz bihurria eta 4. Lazkao Txikikeriak. Hor jarri ditugu 3 ipuinen Lazkao Txikinak ez, beste 3 ipuinen marrazki batzuk Ainarak egindako marrazki die, errotulagailuz eta aurrek beraiek margotuta daude. Hoiek elkarrekin egin zituzten Ainarak eta aurrek, lehengok esan duten bezala, talde hortakok esan duten bezala, eta azpimarratu nahi dut, ia 85 ume hoiek izan diela eta diela idazle. Bat aukeratu behar gendun argitaratzeko, eta noski 25 urte zienez aurten Lazkao Txikiltzela, Lazkao Txikikeriak aukeratu gendun. Ez gendun aukeratu politiagoa delako, ederragoa delako, edo besteak baino hobea delako, ez da gutxigoik ere, hoixe suerte horixe izan due, baina gogoan izan beste 3 ipuiek ere hor daudela eta idazle bezala beste aur talde horiek ere bai. Beraz, zorionak, oain ikasturte honetan 5. mailan zaudeten, aurreko ikasturten 4. mailan zaudeten, aur guztioi, 85eko talde handi horri. Ipui hauek banatzen nahi gea, erakundetan, aur guztiei ere eman diegu bana opari, eta gehiago nahi izan ezkero, larun baten Abalinen euro baten truke salgai ere jarriko ditugu. Eguraldi ona enkargatuta dauku, eta hala izango dela sinistuta gaude, saio dotorea izango dela, eta ondo pasako degula,